Arratxa du guzti hoi, lanik eta langilei agur bat, eta baita ere e urula garaiko likustu e dut legazpiko alkatea, e urretxuko ere guztetor dagoela, eta ez da gizu gomarrako den, edo kasutan guzti hoi baita ere agur bero bat. Enik ez nokan batean bentsat parte hartzeko e asmorik, baina bai da egia e Podemos alduko bozera maileak baipatu egin gaituela erakunde ezela, afirmazio batzuk egin ditu, esan du e, gure erakundea jarrera batzuk izan ditugu eta nik simplemente dina gure jarrerak eta gure iritziak e, ne honek adirazi, beste batek e, esaten dituenak ba, alde batera utzita, nik uste neri da hola esatea, zein dan gure posizioa arzelor mitalen eta zumarrako plantaren inguruan. Esan beharra hauk aldenengo, nik ez dela inungo asmori polemikai sortzoko. Gure pozizioa argitzu, eta esan diren kontu batzuek, baita ere oso argi garriak nik uste dut, hemen egin beharra dukagula guztiok hartu jokatu. Alderdik alde bat ere utzi, eta ikusi emergentzi egora baten gaudela, urora garaian, mitarleko langileak, eta bere baliara, zumarra bat urretxu legazpi, inguru guzti hori emergentzia egora baten dagoela, eta E, horri e, modu leialean eta modu arduratxuan erantzen bar diogula. Norberaren interes politikoak alde batera utzita. Azteko. Hortik aurrera, zein da gure pozizioa? Guk, e, hilaren, aprilaren batean izan genuen batzar bat, furu aldun komitekoia, partai da guztiekin, eta bertan argutu genien aurpegira zein zan gure pozizioa. Eta zan, babes osoa. Eta babes osoa gainera, eman behar genitxuen urratxu guztietan eurekin adostua. Beraz, bat egin da eurekin eta euren estrategiarekin. Biztan da euren estrategia dela, denena adan bezala planta hori ez iztea, eta hori da gure posizio publikoa Arcelor Mittal enpresari helarazten diguna, eta tota, da e, esikitzen digula planta ez izteko, eta euren lanpostuak mantentzeko. Hori da gure posizio publikoa, eta euren langilei esan dakoa. Hortik aurrera, e, proposamenak egiteko momentuan, proposamen eraginkorrak egiteko momentuan, bat egonda maigaineran nagusia. Ta da jaularitzak arantxa eskutik maigaineratu duena. Izan zan proposamen bat irekia, ekarpena izabalik egondena, eta ekarpena jaso dituena. Talde bat egonda, lantalde bat, eta egon zitzezken proposamen konkretu eta baliarri guztiak inkorporatu dira proposamen horretan. Beraz, ekimen bat egonda, eta hor guk erakunde bezala gure parte hartzea eduki dugu parte hartze lehiala duk dugu. Gu ez gara hasi liskarrean erakundetik erakundea zukaru egin baduzu publikoki norberaren posizioa da burua zuritzeko. Guk egin duguna da lan e, talde hortan parte hartu modu lehialean eta gure ekarpenak egin. Isilik. Hortik aurrera, bana, e, garbi dago proposamen hori elelazio dugula Espainia maiako ardura duen erzelor mitalekoi eta dagoeneko publikoa dan bezala, laster egongo Europa mailako arduradunekin. Ez e, zera, erakunde, Euskal erakunden ordezkaritza bat, eta nin neu. Ero nik joango naiz, e, Europako artelor mitaleko ordera e, ba, noski plan hori maigaineratzea, eta eurei rebindikazio hori egitea. Langileekin batera eta langileen posizioari ba, babesa emanaz. Hortik aurrera, egiten da baita ere planteamentuan, reindustrializazioaren inguruko planteamentu bat. Guzti ados, E, nik aipatu dut beste ordezkarri batzuk segurunez, ez dakit noiztik ez gara hasiko kopirraitak askatzen, ez? Baino desindustrializazio mamu hori aspaldiko batetan erabili dut nik Gipuzkoan. Eta horretarako estrategia bat magaineratu dut eta horretarako proposamenak magaineratu ditut. Bai oposizioan nengoenean eta baita ere agintean egotea tokatu zaidanean. Proposamen konkretuak, plan konkretuak, partida ekonomikoak, lerroak proposatu ditugu. Eta Nik gogoan daukat orain dela hilabete, barkatu orain dela urte gendela hauteskunde kanpainan eta guk inziditu nahi izan genuela aspektu ekonomikoetan. Eta beste batzuk, eta ez nik joa polemikan sartzea, beste batzuk hitz egin nahi izan zuten beste gauza batzuei buruz. Politika zaharrari buruz hitz egin nahi izan zuten batzuk. Eta politika berria da hau gaur hitz duguna. Eta hau ez da planteatu behar bakarrik planta bat izteko asmoa dagoenean. Eh? Batzek esaten zuen uste dut zela Picasso edo Miro, eh, inspirazioa etorre bat zaizula lanean zauden bitartean. Eta batzu etorre zaie, inspirazioa derrepente. Eta segurunet beste batzu etorre zaigu lanean gende bitartean. Hori da tamalgarria. Nik berriro diot, ez dut polemika sortu nahi, baina nik uste gu guztion obligazioa dela, ez publikoki gure diskrepantziak plazaratzea. Hain zuzen ere horiek gure posizioa ahuldu egiten dutelako. Eta segurunez, planta itxuna nahi dutenek hori probestu dezaketelako. Beraz, nik eskatuko nizueke guztiei, alduzuen neurrian, posizio bateratu bat hartzeko mesedez. Nik uste dut langileek eskatzen digutena da ardura, elkarlana eta guztiok bat egitea. Eta eurei, babesa eskaintzea, guztiok posizio bateratu batekin. Hori da nire eskarea.